Futboleko munduko txapelketa bukatu eta gero munduko surflaririk onenak Hego Afrikan elkartu ziren 2010ko Cool Water Classic serietako 3. proba jokatzeko. Ciudad del Caboko hondartzetan makina bat surflari ikusi genituen, baita 100 zale ere. Denak elkartu ziren bertan, olatuez gozatzeko. Hego Afrikan beti irabazi du Jordi Smithek, baina 3. edizio honetan bertako surflari Greg Emslake lortu zuen garaipena aparteko seriei eta batez ere zaleen babesari esker. Oraindik, 2 proba dituzte zain surflariek 2010ko Cool Water Classic serietan eta sailkapen nagusian Hego Afrikako Royce Bryson da lider. Urriaren 9tik 15 egingo dute hurrengo proba, Kanadako ur izoztuetan.